Gaurkoan Eskoriatzaraino gerturatu gara, historia benetan bitxi bat berri jakin nulako. Jose Elortza Arrasatearrak 30 urte dira txakurrak ezten, hemen atziondako bere txakurrak Eskoriatzan, eta gu gaurkoa, nondik norakorrik jakitera pango gara. Así que, guazen Jose esauketara. Esan bezala Eskoriatzara etorri gara, Arrasatear batekin gauz, Jose Elortza, eta han fansak guia, baina zein da gaurko hirugarren protagonistia, bigarrena, barkatu? Bada Lasito dauko izena, txakurtxue, tekela da razie, eta bada elemento erra, txikitxue da, baina geldi bitzit ez da egoten. Ez da egoten geldik eta oso argixe da, kasan eta gero erakutsitxe dauket zuzatoketan. Zenbat urteako? 6 urte dauko, Lasito. Eta esan duzu, kasan ebalten duzula, kasan bai, korsotan danetan txendau. Hori zela erakustixako txakurra, Zera erakustak jaun zuzetan da? Bai. Ez da zaila. Azkenien txakurrei erakutsi zeu zein topau bidauen, eta gero entrenago kurtso bat, hau zeinekin, eta ez da. Ez da lehenengo txakurra hola ezten duzuna, 30 urte zoia zonetan, urtiak dira, baina zela azten da bat txakurrak ezten. Bueno, ni hasi nintzen oin dela 35 urtero, nire etxien betik egon die txakurrek. Ni jaixo nintzen nien ja txakurrez hauen etxien. Da hasi nintzen bat txakurrekin, 19 urtekin, lehenengo txakurrea adiestro nauen, kasako txakurrek. Eta hortik aurrera txakur pila bat eukido, pasau dien nire eskudu hartutik, ez? Eta gero hasi nintzen ja, konduktista bezala, problemak eta daukien problemak txakurrek, txakurrek ez daukien problemaik, bitzen dut pertsonak, bale? Eta lagundu, lagungetan horrei problemok eta kondukti txakurrena ondo portetako etxeietan, eta normalien deiketa ustie, arazoren badaukie, batzuk txikineak, beste batzuk handixek, ez? Eta orduen, nire lana izeten da pertsonak internetik. Ni normalien entxeotziet ordu erdi holan izketan egoten garea apurtxo bat, esplika entxeotziet zelan dan psikologixi zelan funtzionetan da, animalixen psikologixi eta hortik azten garela nien gero. Eta urrengo pausuak edo, zeintzuk izan dira, evoluzio batzuk jarraitu egin duzu edo? Bai, normalien segun pertsona bezala handien zelan hartzen dauen esan dakue, batzuk behin egon da nahiko izeten da, beste batzuk segun lau, bost o segun pertsonak, ez? Askotan izeten da kanbixo handi bat, ez? Eurak oinarten jauena, betiken jaue pentsetan txakurren dako onena dela, baina askotan ez dotzie lagunketan. Zeratik, txakurrekin entxen daue gauzak pertsonan psikologixiekin. Orduen hori txakurre ez da ulertzen. Orduen hori prozesue, kosta entxe jakue apur bat, zelan gero landu hori, baina, jentie normalien bastante ondo entxen daue gauzak. Problemi izeten da txakurre humanizau entxen dala, ekarten dala etxera da pentsetan dago ume bat dala, da txakurre, orduen trataben bida bere psikologixekin. Orduen, hori da, erakustie pertsonai zelan tratau txakurre. Zati txakurre espada tratetan, txakurre bezala da bere psikologixekin zeintzen daben txakurre, bartzen dau liderazgu etxien, eta hortik konduktako problema dana datoz. 30 urte zoia zela ipatu du, lehen etxion beti txakurrak duzula, beti mundu honetan ibil zaila, baina hasi zindanean ezten eta ez jakitasun puntua du igual lehongo zan, ez? Zela izan da ikaste prozesu hori azkenengo 30 urtetakoa? Ni lehengotan autodidakta izenaz, ez? Liburuek eta gero titulu gurenaben aztaratie titulue, entxeko gauza, bestelan titulu barik ezin dozu, eta orduen joan nintzen Arabara, dauleku bat horre ataten dela titulue, homologaute, gobierno baskotik, eta hori titulu horretara nahen, eta gero jarraitzu nahen lanien. 30 urte honetan, zifra dotatia oso zaila gala, baina zenbat txakur eziko zeben?
Mila, ez dakit, zifra esatie. Lehen gehiago izete ziren kasako txakurrek. Oin gehiago izeten die etxeko txakurrek. Bai, oin ez naz dediketan hainbeste. Bueno, oin, por ejemplo, dokete txakurra Geronaku ekarritxe preparetarako konkursotarako talan. Oior konkursotarako eta mendiko konkursotarako lan. Preparazioa txapelketarako edo kasarako edo diferenti izango da. Bai. Normalien izeten dienien holan kanpeonatuetarako eta eukitzen da denpora baten solta ontzen da txakurre, 8 minutu eta topaen bidaban egoten bada zer, han topau da gehatu eta horre gauzaken bidau. Orduen egoten da denporatxo bat. Kazanez, soltetan dozu txakurre, jaten zara mendixe, bendira eta topa ontzen da, topau, bendo, ale egin du 20 topetan. Baina, hona alazi, Baina konkursuen hori gauza batzu eskaketan dago, zelan lasea, txakurre, zelan ibilkerie, paradie, eta kobru, zelan kobretan da, gauza pila. Esan duzu, zazpi txakur dakotzula, danak dira kasakuak edo ezberdinak? Bai, danak kasakuak, bai. Eta preparazioa danena berdina izan da? Bueno, ez batzu daukete, honi, por ejemplo, lasito eta beste podenko batzuk eta dauket horrei di korsotarako. Orduen prozesue desberdina da, baina, bai, desberdina da. Honik azkenien eruten duzu mendira eta egoten die oitxuta, korsuen useinen, orduen hartzen da benien useina, jarraitxo entxotzie zaunke, txau. Normalien mendixen zerra hoentxen gau mendixe gentiekin, da gu beti gora azten gare txakurrekin. Eta arrastu hartzen bada, jaso entxen daue bitxue eta eruten daue postuetara. Botaten daue bien, da bestelan be bai. Baina bere lana izeten da hori, ez? Topetie ataratie korsue eta da bukatu lana da, hiltxie eta eurok hainkaintxie. Bere lana bukaketan da, hainkaintzen da noenin, da orduen posi gehiagetan di. Eurak eta hube bai. Jose, mila esker, oso izan interesantia benetan, zen guztetu zuten lezautu 30 urte txakurrak ez dean pertsonat, eta segi lan berdina egin, seguramente baliz askoko izango da. Oso ondo, eskerrik asko, eta horrengo urte.